Bai, genekien partidu zaila izango zala, eurak taulan goikaldean daude eta oso gol gutxi jasotzen dituzte eta hala ere taldea nik oso ondo ikusi dut. Lehenengo 35 minutu oso onak egin ditugu, gehiago izanez eta gol bat sartu dugu, baina gehiago sartzeko aukerak ere izan ditugu, eta gero bigarren zatian naiz eta eurak gehiago dominatu eta baloia gehiago eduki, ez dute aukerarik egin, eta nahiko eroso sentitu gara, naiz eta logikoki bat eta hutsekin bukaerara arte hor egon, sufritzen pixka, logikoki. Lehenengo 35 minutuak oso onak, behar bada denboraldiko honena, oso ondo jokatu dugu fullean, aukerak egiten, eta oso ondo, gero bigarren zatia eurak gora joan dira, baloia eduki dute gehiago, eta gu pixkat tokatu zaigu guri baloi barik lan egitea, baina uste dut ez dutela aukera garbirik egin, eta taldeak oso ondo defenditu duela bigarren zatian. Gero eta gutxiago falta da, 3 puntu hauek aurkari zuzen baten kontra oso garrantzitsuak dira, eurei ere zulotxo bat sartzen digulako, puntu aldetik eta hor oraindik 2 hilabete falta dira, oso gogorrak izango direnak, baina taldeak aurpegia ematen du astero eta pozik horregatik, eta zoriondu behar dugu taldea.